Terrorismoa, hori da, izetik hortzera aspaldi honetan darabilgun hitza, eta darabilten kalifikazioa Espainiako epaitegietan, Iruñan izandako istiluetan atxilotutako 3 errenteriarri terrorismoa egitea egotzi diete, eta berdinan daude Altsasuko aferean auzipetuak daudenak eta gartzelan dauden 3 ere. Ez dakit, hor eskaria egina daukazue, baina ez dirudi hor aldaketari datorrenik. Bitxia da, ez? Guk gertaerak izan ziren egun berean, Iruñan gertatu zirenean hori, ez? Erasoak eta kaleko bortizkeria horren punta edo batea zenean, guk gau horretan bertan esan genuen etzela momentua eta etzela tokia, Iruñak elkarbizitzaren aldeko apostu bat egin duela, eta tokiz kanpo zeudela iruditzen zitzaidekula, ez? Gero, eta diskurso horrekin jarraitzen dugu, eta horretako alkateak eta biok sinatu genuen akordioa, hortik zijoan, ez? Gero, harriduraz ikusi dugu hori gertatutako horiek terrorismotzat hartu direla. Eta iruditzen zaigu bide beretik doala, ez? Hau da, badirudi instituzio batzuetatik ez dutela ulertu beste eszenatoki batetan gaudela. Eta orduan terrorismotzat jotzea gehiagikeria dela. Nik honen arira pentsatzen dudana, dudari gabe, gainera, da diskursoa hasieratik gainera sortu genuen bezala mantentzen, pentsatzen dut proportzionaltasuna egon behar dela. Proportzionaltasunarik gabe ez dago justiziarik eta beraz ez dago kalitatezko demokraziarik ere. Hain justu ere, esan izan dena da, eta Altsasuko gurasoek horrelaxea dirazi dute, eta Nafar instituzioetik hori esan da, kalteak, kalifikazio horrenpean eragin litezken kalteak gero konponbide zaila izango dutela denboran ere. Batez ere nik uste dut okerrena edo kaltea handiena izan dela elkarbizitzan, ez? Bai, Altsasun gertatutakoan, baita Iruñan gertatutakoan ere bai, ez? Elkarbizitzan. Eta zentzu horretan eta ikuspuntu horretatik iruditzen zait beste eszenatoki batetan gaudela. Hora, iruditzen zait baita ere erakunde batzuengandik erantzukizun handiagoa espero daitekela baita ere, ez? Edozein kasutan ere, ni horretan mantendu nahiko nuke diskursoa, ez? Bai gertaera hoiek, ez? Baita gero estadutik hartu diren neurriak, tokiz kanpo daudela. Eta Altsasun, adibidez, Altsasu aipatzen zenuelako, Altsasun taberna mailan goizeko 5 larun batetan eta festak edo jaiak, feriak zirenean hori gertatutako hori taberna bateko burruka zerrealdi bat hartzea terrorismo bezala, iruditzen zait benetan proportzionaltasun guztitik kanpo dagoela eta logika guztitik kanpo doala. Euskal Herriko beste hiriburu batzutan ez bezala, COVID-ek jarri nahi dituen, jartzeko dituen plakak edo baimentzea erabaki dezue udalean, okerreztan nago, eta esplikatu didazu, iritzialak eta hori, edo iritzi, nondik nora doan iritzi horren arrazoia. Guk hasieran eta hasieratik eta aurreko galderarekin lotuz esan izan dugu Iruñak egin duela elkarbizitzaren aldeko apostu bat. Eta horretan gaude, eta gainera goaz, zera guztiekin, ez? Zentzu horretan, Nafarroako Legebiltzarrak ekainaren 2an onartu zuen, plaka batzu edo xafla txiki batzu jartzea biktimak hil ziren tokietan, udaletan, eta zentzurretan baita ere Iruñetik, nolabait, enplazatuak sentitu ginen. Eta horretan, eta gainera, inolako zalantzari gabe, guk bozeramaileen batzordean, Iruñeko udaleko bozeramaileen batzordean, halaxe adierazi genuen. Pentsatzen dugulako, biktima guztiek behar dutela eta merezi dutela aitorpena eta justizia, memoria, egia, eta bar. Eta ikuspuntu horretatik aurrera goaz horrekin eta oso prest gaude Iruñeko udaletik beharrezko plaka horiek jartzeko biktimak egon diren toki guztietan. Baita, noski, etak sortutako biktimak ere bai. Eta ulertzen ez dudana da zergatik azken momentuan UPN planteamendu horretatik deskolgatu den.
zutulertzen, pentsatzen dut izango dela edo arrazoi politikoengatik edo estrategia aferagatik, baina benetan penagarria iruditzen zait politikeriatan ibiltzeak alako asuntoekin, ez? UPNren arrazionamenduaren oinarrian biktima guztiak egongo litzake, ez da, arazo? Pues behar bada, ez, guk esaten dugunean biktima guztiak, pues noski esan nahi dugu biktima guztiak, eta horretan daude etak sortutakoak eta etak sortu ez zituenak, guztiak, eta tratamendu bera merezi dutelako biktima guztiek. Azken finean, eta hau da askotan esaten dudan zerbait, gai hau guztiz ahazten dugunean eta benetako pake batetara iristen garenean, geldituko dena da familien mina, oinazea, ez? Eta zentzu horretan biktimatek eta atentatuak eta erailketak oso ezberdinak izan daitezke, baina familiek sentitzen duten oinazea hori beti bera da, ez? Eta nik uste dut horrekin geratu behar dugula. Bueno, eskratxe moduko bat edo izan duzu zure etxeatarian eta udaltzaingoak edo udaltzaingoaren zati batek egindako eskratxe modukoa edo eta horrek nolabait galdera egin beharrean jarri gaitu, zer gertatzen da udaltzaingoaren baitan, aspaldi batean arazoak izan ziren, eredu aldaketak izan ziren edo persona aldaketak eta eredu aldatzeko asmoak ere bai, zertan da arazoa? Bueno, udaltzaingoaren baitan UPNren gobernuek utzitako panorama beti oso latza izan da, ez? Elkarbizitza guztiz hautsia, eta utzitako, ez dakit, arrastoen artean bat elementu bat da, pasaden legealdian adibidez, konbeniori gabe geratu zela udaltzaingoa. Eta zentzurretan gu gaude lanean. Lanean gaude aspalditik gainera, elkarbizitza berreskuratzeko udaltzaingoaren baitan, eta hau benetan lan itzela suposatzen duenek, baina baita ere konbenio bat lortzeko bidean gaude. Gu negoziatzen gaude, egun hauetan, negoziatzen gaude gainera Iruñeko udaltzaingoaren baitan ordezkaritza duten sindikatuekin, eta hortan jarraituko dugu. Eta egia da gutxi gehiago esan dezakedala zentzuan, eta ziur nago lortuko dela konbenioa, eta hortik aurrera lan baldintzak finkatuak eta adostuak geldituko direla. Hortik aurrera eskratxei buruz eta esan behar dudana da, haien eskubidea dela, eta nik eskubidea den aldetik gutxi gehiago esan dezaket hori, eta desde luego nik gauza horiekin enaizela urduri jarriko hori ere esan nahi dut. Ondo da, gure solaskideak zain dauzkatzu, galderak zurekin izaspertu egiteko, baina, osasunak ustekabeoko eman digu, nekatuta daudela eta hauteskunde dituko dituztela edo, eta, bazakizu, osasuna zale bazaren, behar da taldekide ere bazara, zer deritzozu gertatzen ari den guzti hori osasunarekin? Benetan, oso osasun zalea izan naiz eta banaiz, oraindik ere noski baietz. Pentsatzen dut gainera osasuna dela nafar guztiok bateratzen gaituen elementu gutxi horietako bat, eta zentzu horretan benetan pena ematen dit azken aldi honetan osasunari buruz entzuten ari garen horrek. Nik benetan nahi dudana da osasuna bat lehenengo mailan eta gainera fuertean, arestian egon den bezala, ez dakit UEFA edo Champions jolasteko moduan berriro egongo ote garen, baina iruditzen zait osasuna lehenengo mailan egoteko talde bat dela, baina hori nahi dut lehenengo mailan egotea, baina zorrik gabe eta gardentasun guztiarekin. Hori bestea bezain garrantzitsua iruditzen zait. Eta ikuspuntu horretatik, suposatu dezakezue, ze tristurarekin ikusten ari naizen egun hauetan entzuten ari garena. Honintza, Antxo eta Iñaki, zurekin itziteko moduan, zuenetik? Egunon, Joseba. Elkarrizketa honetan ere aipatu da batez ere garai eta mota guztietako biktimekin lan handia egiten ari zarete Iruñako udalean alkatetza hartu zenutenetik, eta bide horretan galdetu nahi nizuke aurrera begira batez ere frankismoaren biktimen inguruan ea ekimen berririk edo aurrera begira zer gehiago daukazuen mahai gainean, neguan ikusi genuen Mola eta Sanjurjo generalaren gorpuekin gertatutako guztia, plaza batzuei izena ere aldatu diezu, orain
diezue orain, beste biktimekin ere lanean ari zarete, eta ea frankismoaren biktimekin eta nola dagoen prozesua, eta zeintzuk izango lirateken urrengo pausuak. Kereia ere, alkatea berak sartu duelari gainera. Bueno, egia da, memoria historikoaren arira badirudiela Iruña jarri dela estatu mailan abanguardian, eta segurazki egia da. Baina hori ere eta aitortu behar da, erreza genuela, ze aurreko 40 urteetan, eta are gehiago frankismoren garaian, Iruñan zentzurretan deus egin ez delako. Eta orduan hor bat zegoen, ez dakitez, lur eremu bat ere landu gabe. Egia da, guk iritsi ginenean aurkitu genuela oraindik kale izena frankista batzuk, adibidez Konde Rodezno edo Rodeznoko kondearen enparantza, Mora eta Sanjurjo general fascistak lurperatutak ohore militarregin, eta bar, ez. Zentzu horretan lana gustora egin dugu, pesatzen dugu benetan egin beharreko lana zela, eta hemen benetako galdera izan beharko litzateke zergatik ez ote den lehenago egin. Hori da benetako galdera. Hortik aurrera zuk oso ongi deskribatu duzu pausua, egin dugun azkenekoa izan da kereia aurkeztu, estatu mailan lehenengoa, eta zentzu horretan azpimarratu behar dena da Iruñan nun oso ongi dakizuen bezala gerra fronterik egonetzen toki batetan 309 pertsona afusilatu zituzten, guztiak gainera epaitu gabe, epaiketa bakar bat ere etzen garai horretan egon, eta 1300 baino pertsona gehiago esan ziren edo espetxeratuak edo represaliatuak eta barrez. Oraingo kereia honek nahi duena da horri buelta eman, ez? Errekonozimendua, aitorpena, eta baita ere egia eta erreparazioa merezi dutelako baita ere biktima hoiek, Iruña bezalako hiri batetan nun hamarkadetan humilazioa sentitu behar izan dute. Oraingo pausuak, kereiak hartuko du bere bide judiziala, nik benetan espero dut hartuko duela airea, esaten den bezala, batez ere ez zirelako edo ez direlako hartu behar krimen edo erailketa konkretuak bezala, baizik eta oroar eta nazioarteko legealdiak horrela esaten du genozidio bezala, eta dakizuen bezala hori da impreskriptible. Beraz, pentsatzen dut hartuko duela. Eta gero, oraindik ere asko falta zaigu arlo honetan adibidez erabaki behar dugu Zorigaiztoko monumento eraikin handi horrekin zer egin behar dugu. Badakizu horretan nazioarteko ideien lehiaketa bat sortu behar dugula, eta lehiaketa horretatik ateatzen dena horixe egingo duela udal honek. Antxon? Bai, nik gai berarekin jarraituaz galdetu nahi nizuke, jakina Iruñan Frankoren golpea edo Molaren golpe militarra egon zanean, atera ziren basatiak eta etxeetara joan, eta batez ere udaleko zinegotziak eta alkateak hartu eta fusilatuak izan ziren. Eta fusilatuak berehala fusilatu zituzten gainera. Eta hoietaz, bai alkate eta bai fusilatu zituzten hoietaz, ja hartu dezuten neurri bat edo ja egin pausoak eman dituzuten, ezakit, udalean bertan, beren oroimenez zerbait adierazteko edo kalean zerbait egin duzuten galdetu nahi nizuke. Bai, zuk diozun bezala, Iruñeko garai hartako Errepublika garaiko 7 zinegotzi afusilatuak, erailak izan ziren. Horrek garai hartako korporazioak zeukan tamaina eta kontutan hartuta asko da. Eta horrek oso ongi adierazten du noraino iritsi zen Iruñan zapalketa eta zapalketa isil horren neurria, ez? Ez da bakarrik momentuan gertatutako, baizik eta gero, baita ere, hamarkadetan zehar familia horiek jasan behar izan zutena. Iruñean zinegotzi eta langileak, zoait ere udal langileak ere afusilatuak izan ziren, kasu gehienetan oraindik familia dute Iruñean bertan, saiatu gara beraiekin kontaktu hartzen, eta dakizuen bezala Iruñean afusilatutako 309 horietatik 17 kasu hartu dira bereziki, 17 kasu batez ere kontutan hartutan horren inguruan dauden testigantzak eta dagoen dokumentazioa, zinegotzi horietako baten kasua hartua dago 17 horien baitan, eta gainera
baita ere Iruñeko lau familiek erabaki dute bere kabuz ere aurkeztea, personatzea kereian, eta hoien artean daude zuk aipatutako zinegotzi hoien arteko familiko batzuk. Hortik aurrera, iruditzen zaigu lan handia egon behar dela, oraindik Iruñeko atarian badago xafla bat, nun jarrita dauden udaleko zinegotzi eta langile hoien izenak. Akatzen bat dagoenez izenen batekin pentsatzen ari gara berriro egitea eta beste toki batetan jartzea, ikusiko dugu aurrerantzean, baina dozein kasutan ere iruditzen zaigu familia, zinegotzi eta langile eta oro har pertsona hoien memoria berreskuratzeko ematen den edozein pausu bat ongi etorria izango dela, eta noski jarraituko dugula, pausuak ematen. Sondo, Iñaki. Bai, honan, alkate jauna. Bai, ona, ez da, pixka bat, Nafarroako berriak eta jarraitzen, ikusten dut, nabaritzen da alderdi sozialistaren jarrera oso oldarkorra dela eta gai potoloenetan bintzat UPN-erekin eta alderdi popularrekin batea oposizio gogorra egiten ari dela Nafarroako parlamentuan, eta ikusten da bintzat gai potoloietan oso oldarkor dagoela, ez? Jakin nahi nukena da, ez da, niri zaizkit berriak iristen, alderdi sozialistaren jarrera Iruñako udalean nolakoa den, baita ere eskema hori errepikatzen ari den, edo aurkitzen ari zaren bestera bateko jarrera zure eguneroko kudeaketan eta eguneroko erabakietan edo akordioetan beste alderdi sozialista ezberdin bat aurkitzen ari zaren Iruñean, Nafarroako parlamentuan gertatzen ari denaren kontra. Ba ez, nik esango nuke Iruñan Partidu Sozialistak adierazten duen jarrera ia beti dela Nafarroa mailan gertatzen ari den isla. Nik uste dut hemen benetan arazoa dela PSN denborarekin bihurtu dela erregimenaren beste elementu bat, beste osagai bat, urteetan zehar gainera hasiera batetan UPN-ren alternatiba bakarra zela zirudien, gero Nafarroan eta Iruñan soziologia aldatzen joan zen enean, konturatu ziren baita izan behar zirela sostengua, UPN-en gobernuen sostentzailea, eta azkenean ikusi genuen pasaden legealdian nola baita gobernuaren baitan sartu ziren baita ere. Beraz, nik uste penagarria da, baina aldaketaren erreferentzia hori galdu du PSN. Eta egia da, Iruñan eta bozkaketan zuk aipatzen zenuen, beti dutela diskurso bat oso ez dakit beste hori ezkertiarra zer den lekzioak eman nahian edo, baina gero benetan momentua iristen denean kasuen 95%ean edo bozkatzen dute UPN-erekin batera, ez? Eta hori penagarria da, batez ere kontuten hartuta Partidu Sozialistak Estaduan eta baita Nafarroan ere izan duen historiala, ez? Momentu honetan iruditzen zait galdu dituela erreferente historiko guztiak, eta lehen esaten nuen bezala erregimenaren beste osagai bat bilakatu da. Eta esaten dut benetan pena handiz, Bueno, horrentxe esaten didaten, eta iristen ari zizkun irudien arabera, edo sexuanistazuna ukatzen duen autobus horren irudiak New Yorketik etorri zaizkigu, eta bertan gaur goizaldean edo itxuraz harrikatua eta pintadekin eta agertu da, ez da, arte horren autobus hori Iruñetik ere igaro zena, ezakit, Iruñan esperientzia berezia izan zen, kontrako jarrera agerikoa izan zen, alkatearen erreflexioa haren ingurutik. Bueno, honen arira lehenengo gogoeta izan behar da, benetan 2017 urtean horrelako kanpaina bat sortzea jakinik batez ere oinazea, sufrimendua sortarazten duela iruditzen zait benetan penagarria. Are gehiago, kanpaina horrek sortarazten duen sufrimendua sortzen duelako biztanleriaren sektore sentikor baten baitan, ez? Orduan hori da ulertzen ez dudan lehenengo gauza. Nola sor daiteken halako kanpaina bat sufrimendua sortarazteko, hori da lehenengo gogoeta.
Hortik aurrera guk argi eta garbi esan genuen kanpaina hori etzela ongi etorria Iruña bezalako hiri batetan, nun lehen esaten nuen bezala, beste galdera baten arira esaten nuen bezala, elkar bizitzaren aldeko apostua egin dugun. Ez du tokirik, alako kanpaina batek ez du tokirik. Horregatik esan genuen autobus horretan mezu transfoboak edo zeuden bitartean ez genuela onartuko. Behin hori dena estali zenean, egia da guretzat bilakatu zela autobus laranja bat arrunta, bere paperak edo bere tramiteak egitera zetorrena. Eta hori esan da, iruditzen zait baita ere guztion erantzukizuna dela zirko, hau, ze azken finean benetan niri iruditzen zait zirku bat dela gehiago ez aregotzea. Ez pensatzen duelako benetan kanpaina honek benetan sortarazi nahi duena ez dela hainbeste ez dakit kontzientziazio bat edo ez dakit ideia batzuk zabaltzea, baizik eta benetan bilatzen duena da zarata montatzea. Eta orduan zarata hori eta zirku hori areagotzea suposatzen duen guztiaren kontra nagoni alkate bezala. Iñaki Galdosek galdera bat badauka horretzat zuretzako. Bai, Estepanek aukera eman dit eta agian bigarren mailako, hirugarren mailako galdera bada, baina oso bitxia gertatzen nahi zait, Aralarko aingeruaren inguruko polemika bai Nafarroako parlamentuan eta baita ere Iruñako udalean, ez? Ia zer izan zen, urteroko ia zera da, ikusi dugu nola Aralarko kapelauak erabaki duen Nafarroko parlamentura bisitaz egitea. Nik galderatxo bat egin nahi nizuke pixka maltzurra, ez? Errespetu osoarekin, ea zeu edo zure alderdia gobernatzen egonez balitz gai honekiko jarrera berdina izango zen. Bueno, ez dakit, segurazki ez, ez dakit pentsatu beharko nuke poliki. Iruditzen zait, erakundeen artean diferentziak badirela. Eta kasu honetan adibidez, Aralarko aingeruaren bizita Iruñeko protokolo eta usadioetan bertan dago, betidanik egin izan delako. Hau da, aspalditik egiten den zerbait. Eta orduan, niri, ez dakit, eta nire taldekoei eta udal gobernuari, oroar. Eta gainera baita ere esan nahiko nuke proposamen honetatik ia inor kanpotik geratu ez dena da, Iruñeko atean jartzen duen bezala ateak zabalik daudela eta ateak zabalik eta gainera jartzen du Iruñeko udaletxean sarrerako arkua jartzen du ateak irekita daudela baina batez ere bihotza eta orduan iruditzen zaidana da guk horri kasu egin behar digula, hau da benetan ateak daude zabalik. Hori ere izan zen iaz praktikan jarri genuena. Beste kontu bat da, eta zentzu horretan ulertu behar da gure jarrera, noski guk harrera egingo diogula Aralarko aingeruari, ongi etorria izango da, gure udaletxean ongi etorriak guztiak diren bezalase, baina gero noski Iruñeko udaletxearen baitan egiten diren ekitaldiak eta izan beharko dira zibilak. Eta bizitaren zati erlijiosoa hori bideratu beharko da parrokiara. Iruditzen zait oso erabaki arrunta eta logikoa. Guk egingo diogu harrera zibila eta gero zati erlijiosoa hori parrokian egiten da. Hori da normalena. Batez ere Iruña bezalako instituzio, Iruñako udala bezalako instituzio batetan nun hau usadio eta ohitura zahar bat den. Behar bada parlamentuan ezberdina den eta behar bada ere ni parlamentuan egongo banintz beste jarrera bat izango nuke. Bueno, azken zirrikituan aurreskolen afera ere zabalik dago, aurreskolak euskaldutzeko prozesu horretan, ezakit, ez dut aurreskola guztiak euskaldunduak edo aukeran ikusiko ditugu Iruñan. Bueno, prozesu batetan gaude, dudari gabe. Legealdi honetan ikustut pausu garrantzitsuak ematen ari direla, datu bat emateagatik, guk aurkitu genuen euskarazko eskaintza 110%koa zen, eta iaz emandako pausuei esker 26%koa bihurtu genuen. Matrikula prozesuan, nola gurasoi galdetzen zaien zein izango litzateken haien eredu zagit favoritoa edo gehien nahiko zutena,
hor topatu genuen gurasoen 38% euskarazko haur eskolen aldekoa izango zela. Beraz, horrek adierazten duena da, oraindik benetako eskariaren azpitik gaudela, eta lan egin beharko dugu zentzu horretan. Zorionez, orain egindako inkestek eta datu errealekin gainera gurasoek adierazten dutena, gehiengo batetan behintzat da gustora daudela, pozik daudela, 52% adierazi du pozik dagoela oraingo eskaintzarekin, eta segurazki gabezien artean jarri beharko genuke hori ez, adibidez, euskarazko mailan benetako eskaritik behera gaudela, ez? Orain aurreskolen aferan beste batalla batzuetan gaude, adibidez badakizue bazkari eta janari zerbitzuak remunicipalizatu direla, proiektu pedagogiko batetan sartu gara, espaitzegoen proiektu pedagogikorik orain arte, eta batez ere, eta hori ere esan nahi dut, sartu behar izan dugu berrikuntza plan batetan nun gastatu behar dugun aurten 500.000 euro, eta hori Iruña bezalako hiri batetan asko da, instalazioak legedian sartzeko, ze hori ere topatu dugu. Hau da, instalazio batzuk legea betetzen ez zutenak, eta nik uste dut hori dela baita ere oso larria. Beraz, aurreskolen aferan lanean jarraituko dugu, beti eskaria eta eskaintza eredu linguistikoetan eta parekatzearen alde, eta noski eta batez ere kalitatezko zerbitzu bat eskaintzeko. Nik uste hori dela benetako helburua eta benetako nahia. Oinarrian erronka handia oraindik ere beraz. Joseba Siron, eskerrik asko, denbora joan zaigu, egongo gara berriro elkarrekin. Ondo izan? Mila esker zuei eta nahi duzun arte.